Kosta da, Urola Kostako udal elkarteak eskaintzen zerbitzu bat, edozein herritarrentzat da ona irikita, eta bere funtzio bat behintzat dana da, etxian edo eukitze ez ditugun, edo ohituta edo ikusi ez ditugun makinak, bai irudeko impresora bat, bai laser grabatzaile bat, edo bai elektronika gehien bat, edozein herritarren eskura jartzea. Urola Kostako udal elkarteak eta Open Labak atiak irikita eukitziaz gain, edozein herritarren eskura daude ikastaro batzuk. Azarotik aurrea 3 ikastaro berri jarriko ja Open Labian martxan. Alde batetik 3D inprimagailuei buruzko ikastaro bat. Bertan 3D inprimagailuak erabiltzeko oinarrizko ezagutzak emango dira. Bigarren ikastaroan laser ebakitzaileak nola funtzionatzen duen ikasiko da. Azkenik 3. ikastaroa Scratch programa erabiliz programatzen ikasiko genuke. Teknologia oso ona dagoela, aukera asko ematen dizkiguna. Eta, herritarroi animatzen diet etortzea honea, behien proiektua desarrollatzea eta lehenengo teknologiari erabilera ematea.